apirilaren 21 eta 22an Elizondoko Baztan pilotalekuan jolasean ikuskizuna musikala eskainiko da. Eta argibide guztiak emateko Jesus Bailon dugu gurekin. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ongi, oraindik ongi. A ber, hemendik egun pare bat irudu batera, baina ez, ongi, gustora gaude, bai. Gertu dago. Bai, baina ongi, gogoekin eta ez, momentuz nahiko lasai denak. A ber, badago puntu hori urduritasun txiki bat motibatzen duena eta eskartzen da, baina ez, ongi, momentuz ongi. Bai, beharrezkoa beti. Bai, igual larunbata atxaldeko 6etan ez etorren gana, baina momentuz bai. Orduan jolasean ikuskizuna, musikala. Hoxe, musikal bat, Elizondoko abesbatza txikiren eskutik. Hau da proiektu bat, hasi ginen abiskat bueltak ematen, hasteko eran behar dute Elizondoko abesbatza txiki 2009an sortu zela, Elizondoko abesbatzaren barruan erran dezagunez, eta bere zuzendariak ordutik dira Maki eta Kristina Urtasun aizpak, eta koroa lan ederra egiten nahi da, eta iaz, zen abesbatza hundiren 75. urturrena, eta aitzaki horrekin antolatu genituen bi tailer Josu Elberdin konposugilearekin. Da pasaitar musiko garrantzitsu bat, daude, estatu mailan konposito berenak dira euskaldunak, eta bien artean dago Josu Elberdin, ez? Gero erran behar da pertsona bezala zoragarria dela. Orduan tailer horietan berarekin solasean, ez? Ja abesbatza txikik eta alduak ere abesten gintuen zenbait zenbait obra. Baina, plantatu genioen, bere baditu ipuin batzuk aurrendako, bera pedagogoa da eta oso ongi mugitzen da mundu hortan. Eta orduan, plantatu genioen, zer iruditzen zaion, bere ipuin batzuk hartu, gidoitxo bat egin eta historia bat sortu, eta primeran, baina, hala ere, bazeukala berak egindako musikal bat, ordu bat, partituran dira 45 minutu, baina gero antzespenarekin eta ordu bat, egiarran ez dugu kronometratu, baina, holako iraupen goxo bat, eta, nahi genuen, eta hasi ginen horrela, hasi ginen erraten dena bulgarki berotzen, batzu, gero komentatuko dut, pixka nortzu gauden hor. Josui komentatu genion, bere jarrera izan zen ezin hobea, mundua bezagutzen dutenen dako partiturak erosten dira, orkestako partitura da, berak utzi zigun sesio bat deitzen dena, doainik, eta horrela hasi ginen, pixka bat, holako gauzak hasten diren moduan, ez? Pixka bat, sobera ongi pentsatu gabe noraino ailegatzen atzaren, ez? Baina, pixkatu izan zen abiapuntua proiektu honena, bai. Orduan, sesio bat, behin emango den zerbait delako? Bai, printzipioz ideia zen, ideia zen saio bat montatzea. Karo, hasi ginean sartzen, naiz eta imaginatzen algenuen, deskubritzen duzu egitan zelana dagoen, ez? Ordan pixka bat antolatzeko, gaude ez antolatzen, zuzentzen gaude 4 pertsona. Daude Maki eta Kristina Urtasun abesbatzaren zuzendaritza, gero badago Indika Beltran Gartzaindarra orkesta zuzentzen, eta gero ni nago pixka bat eszena zuzendaria, ez? Pixka bat gainontzeko guztia. Orduan, egiarran lauen artean hasieratik izan dugu kriston kimika erraten dena, ez? Bakoitza bere arloa, baina, badaude arlo batzuk denenak direnak, arras ongi funtzionatzen dugun, egin behar da ezakizer batek hartzen du, ez duzu, norbaitek erran baldin badu egin behar duela ezakizer, badakizu egin behar duela. Bai ez? Ordan alde horretatik, funtzionamenduan inolako problemaik. Gero, klaro, hasten zen, egiarran behar dut, ez dugula lotxaik, zergatik, badago musikal honen bertsio bat dela piano eta besbatza eta bakarlariak, ez? Baina badago orkesta bertsioa, ez? Hartzen algenuen pianoarena, erreixauek, ez, orkestarena, ez? Ordan hori izan zen bertze lan bat, izan zela musikariak bilatzea, hortan lagundu digu Rosamari Sánchez, dela Elizondoko bandako zuzendaria, eta hor jasi ginen, partituran badago laukote sokarena, biolin, biola eta violoncelo, eta afera zen hasi ginela bilatzen, eta azkenean konturatu ginen, baztanen bazegoela ia denetarik, ez? Ez dugu inolako programarik noski lan egiteko bertze batzukin, baina iruditzen zaigun nolako proiektu batean polita zela bertatik sortutako gauza bat izatea, ez? Eta ordan, falta zitzaiguna zen violonchelua. Bagenuen violoncelo bat, ez Elizondokoa baino bere ama bai eta bera Baztandarra, baina, Alemanian dago ikasten, eta azkenean, erabaki nuen aldatzea eta aldatu dugu eta sartu klarinete baxu bat, baina, azkenean horrela joan ginen osatzen, 13 orkestako
amairu musikarien orkesta. Erran behar dut badela, erran nahi dut, instrumento klasikoak edo, baina baita ere bada bateria, bajo elektriko, piano, erran nahi dut. Baditu toke batzuk pop, pop rock, bai? Beraz, musikalki ere atsegina da, ez inolako problemarik. Beraz, alde horretatik, ja, eta Endikaren zuzendaritzarekin, ja, lotua genuen orkestaren zea. Gero hurrengoa zen Abesbatzarena, hortan planteatzen zen, claro, Abesbatzatikin badaude bortz 6 urtetaik, ama zerbait ere, ez? Claro, txiki-txikiak ezin dute olako egin. Ordan, azkenean egin genuen konponbide bat, eta badaude musikalean ere, momentu importante batean, eta gero bagenuen hor obra originalean badago narratzaile bat, baina narratzaile bat narratzen duen, ez? Ordan guk erabaki genuen bihurtzea pertsonai bat gehiago. Bai, interaktuatzen dena, ibiltzen dena, eta hortarako dugu Ainara Unanua, Lizondarra, Nafarroako Antzerki Eskolan ikasia, eta, bueno, ikusi dut, seguraski promoan, botatzen aizaten promoan ikusi duzu, Eta gero, badaude gure bertsioan, originala pixka desberdina, baina badaude Jone protagonista, bai, kasu honetan baditugu bi Jone, egin behar ditugunez bi saio, batean izango da batean eta bertzean bertzea, eta dira Alba Azkarraga eta Julene Bailon. Eta gero dugu Joneren ama eta amatxi. Ama eta amatxi dira ama Mari Jose Alaina Lizondarra eta bere amatxi Josune Makibar Arraioztarra. Eta gero badago Endika Beltran orkestaren zuzendariak ere badauka paper bakarlari bat, baina hori utziko dugu pixka bat sorpresan. Bai, da arras momentu berezia, unkigarria, magikoa, eta uzten dugu pixka bat horrela, bai. Jende pila bat orduan. Bai, azkenean, Besbatzako dira 70, gehi 12-13 musikari, gehi 3-4 bakarlari, gehi 80 pertsona inguru, estena gainean, bai. Gehiengoa aurrak. Bai, gehienak dira aurrak, enduta, pues oie, Zamamatxi bakarlaria, bai, 4-5 helduak. Jone protagonista umea da, guk hartu dugu, claro, olako paper bat egiteko, koro txikiko umen artean pixka bat koizkorrauak direnak, ez? Eta azkenean da zaila da, ez? Hor bada alde batetik exigentzia bokala, kantatzaren eta bar, baina gero badago alde interpretatiboa edo, ez? Horretarako ezakin nahi batzu gero edo, komentatuko dizut, gehienak inda bastandik, eta erraten dena, gazterazan moral arte edo ez, bai gauza teknikoa, gero ere hitz egingo dugu nahi batzu argi, soinua eta bar, enpresa bat dugu, eta interpretaziorako kontratatu dugu Maria Agirre izeneko aktore bat, mugitzen dena Iparralden, Irungoa da, beran eta bar, eta egiten ari da lan bat aurrekin helduekin, eta interpretazioa da mundu komplikatu bat, gauza bat da kantatzerakoan interpretatzea, baina gero bada interpretazio bat aktoren, musikal bat, antzeslan bat, azkenean bai. Hoi da, ez da kontzertu bat, antzeslan bat, musikal bat, eta hortan egiten ari lan bat zoragarria. Eta umeak joku bat moduan hartzen dute ez, baina helduek, baina tipa honek ateratzen di zerbait ere, nik ez nekiena ez, la profesional bat, erran behar dut profesionala ematen, erran nahi dut. Profesionala baino txeko ere azkenean, berehala sartu zen... Urbila. Bai, gainera motibatzen du pilo bat, ailegatu zen, baina dena egina dago, ezak zer. Eta orduan, alde hortatik, garrantzitsua denez ere, hoxe ez, protagonista umeak izan berzeren, umeak dira ez, baina umeak aizkorrauak, ez dira, ezin da izan 10 urteko, izan ziteken, suertatzen alda daukazula hor izar bat, baina kasu honetan, nola baiteko ziurtasunare behar duzu. Azken finean da ikuskizun bat, egon behar dela jende honitzen aurrean, eta horregatik aukeratu genituen bi neskatiko, aipatu dituanak. Dena orduan dago oso zainduta. Bai, gure asmoa hori da, gero, zuzenekoak badakizue badaudela, bai ez. Teknika aldetik eta espazio aldetik ere baitu bere komplikazioak. Bastan pilotalekoa izango da, seguraski dagoen tokirik txarrena akustikari begira. Problema zein da, Elizondon badugu luraretoa, baina, zen tokirik inolaz ere, ez publikorako guretako ere, pentsatu momentu batzutan daudela estenan, 70 aur germusiko guztiak, ordan horrek behartu gintuen, eramatera frontoi batera. Elizondon badago ondoan fronton bat, fronton iriarte hitzen dena duela gutxi estali dutena, eta ordan akustika aldetik zoragarria da, baina problema da, hori irekia da,
Eta beraz, ekipo guztia montatuta, eskatzen zigun edukitzea 2 edo 3 gauetan norbait ere zaintzen. Eta horre komplikatzen zuen haunitz asuntoa. Hartzeko pixka bat neurria, argiaren montajearekin hasiko dira, eszenario eta argia, hortzegun goizean ja. Gero ja hortzilerian soinua, hortzilerian abarren izango dugu ensaio orokor bat, baino ja osoa, argiak, mikroak, bestoarioa dena, aurropak eta bar. Orduan, karo, azkenean, erabaki genuen egitea bazan pilotalekoan, bazelako naiz eta da pixkat kontrarrana, ez musikal bat delako, baina eman nahi genionez garrantzia handia, argia, efektuak eta bar, eskatzen zigun hori, eta bueno, baloratu genuen, eta hori izan zen erabakia. Hombre, a ber, ekipo ikaragarria ekartzen digute, eta, baina, bueno, frontoi bat da, ez? Baina, bueno, horren barruan, lan teknikorako hartu dugu Kaskabel enpresariasakakoa, esperientzia ikaragarria duena, lan egin dugu beraiekin lehenago, eta garbi dugu emango dutela 100%. Beraz, espazioi begira pixka bat hoi. Gainera ere, hori, sarrerak saltzerakoan arrakasta handia izan duzuela orain arte ia guztiak saldu dituz direlako, ez? Horretan ere kontutan hartu duzue aforoa? Bai, behar bada, erran behar dut zuek pixka bat errua daukazuela ere, eta egin genuen promo bat, xaloan bertan ere botatzen ari zaitela, eta hartzen komunikabideetan, eta nik uste dut promo txiki horrek jende haunitzi aldatu ziola pixka bat plantamentoi hasieran erran dutena. Hau ez dela kontzertu bat, ez da oituagarena pixka eta bezbatzen munduan eta barez, ez da musikal bat, bai, ez dut konparatu behar, eta absurdo izango litzateke konparatzea, Madrilen eta bar dauden horiekin, baina kontzeptu hori da, soinu orkesta osatutako bat, soinu ona, argia eman diogu garantzia handia, behar badan norbaitere harritu da orduarekin zortziteria pixkat berandu, behar dugu iluntasuna. Eguraldiak zer egiten digun, zeta, gero, eguzki atara da eta ona da, baina egun hauetan ja nabaritzen da luzatu dela, ez? Baina, bueno, orduan, egiarren ezagizeraren nintzen. Bai, iluntasuna argiaren kontuaren gatik. Bai, pixka bat ez. Eta gero, aforo galdetu idazu ez. Jendea ganen da, eta rango eta, hauek eran dute agortu direla sarrerak, salgai jarri ditugun sarrera guztiak, larun batekoak agertu dira. Zein da asuntoa, mugatu dugula aforoa. Frontonean sartzen da 6 jende gehiago, baina garbi genuen ezin duzula jendea sartu eta egon eskin batean ezakin non, ez ere ikusteko eta ongi ez aitzeko, ez? Ordan horregatik mugatu genuen 800 bat ez ailegatzen, kalkulatu honen pixka bat ze espaziotik ikusten alda baldintza minimo batzutan, bai egia dela, berdin zait baluarten gaiaren ezakin non, toki guztietatik ez da berdin ikusten, baina bai, mugatu genuela hortarako, ez? Modu horretan, hasierako lanbeterako jarri genituen salgai, 475 sarrera, eta komentatzen nuena, promo hori edatzen hasi zenetik, nik uste dut eskarian izan zela sekulako gorakada batean hasi zen jendea eskatzen, eta orduan plantatu genuen jagitea bigarren saio bat igandean. Badakigu igandea eta ordu horretan, egiarren ja gaudu da berrian eta ez da berena ez, eta gehien bat aurrak egonda eta, baina afera da arlo teknikoa behin dena montatua dagoela, merkeago dela bigarren egunea egitea ez, erran dut montatzen baduzu dena eta aurrengo asteburuan. Eta gero gainera aukera hori, baina gure amets baikorrenetan, plantatua genion jendea, ez, musikari eta bar, más o menos jendea posible zuen eta beti erreixago da, ez. Erran beharra dut adibidez, 3 musikarik ezin dute igandean, baina lortu ditugu bertze 3, erran nahi dut, jarrera orokorrean da ikaragarria. Auzolan kontzeptua ez, plantatu gorrela, hau da auzolan handi bat, adibidez makillaje, ilapaindegia, ilapainketa eta horiek dira bertako profesionalak, lan egin behar dutena gainontzeko bezala doainik eta barez, ordan horrek sortzen du olako sare interesgarri bat, ez? Erran dut, ja ez bakarrik ikuskizuna, polita goden, gizarte mailan ere uste du arras gauza garantzitsua dela. Gainera, jende guztia kontuten hartzen duzu ez, euskeraz izango den arren, ere euskaldunak ez diren entzat, horietan ere pentsatu duzue. Bai, ikuskizuna da euskera hutsean, afera da, bi gertaera ez, berezik ere Izondon, bazango gainontzeko herrietan gutxiago,
badago jende honitz ere, zirkunstantzia desberdinengatik ezakiena, baino, igual anekdotiko, baino polita dena, ez? Adibidez, aurren artean, badaude kanpotik etorritakoen seme-alabak, eta gurasoek jarraitzen dute korokikita, eta gainera entzun izan dugu euskaraz, ez dute zer ulertzen, baino ze, bere hizkuntzan ez, baino ze polita zakiz ere, orduan, egin duguna simplea da, ez? Baloratu genuen egitea zenbait ikuskizunetan egiten dela azpitituluak eta bar, baina horrek azkenean kentzen du, despistatzen du, ez? Horren egin duguna izan da esku horrietan sartu ditugu testuak gaztelaniaz. Egia erran historia simple da umen ipuin antzeko bat, eta bisualketan jarraitzen du, baina, hala ere, narratzaien testuak eta kantetan beti badu bere mezua, ez? Eta bere, moraleja erraten dena edo, baina bai, egin duguna izan da esku horrietan testuak gaztelania sartu ere, eta orduan, jende guztiak jarraitu ahal izango du. Egia erran, gero entzuten dugu kanta bat inglesez ezakitze hizkuntzan, eta entzuten dugu eta gustatzen zaigu, eta honitzetan ez badakigu inglese, ez dugu planteatzen ja ulertu dugun, ez? Baina, alde horretatik ere, nahi genuen eta hori egin du, bai. Bai, eta azkenean ere ikuskizun bat izango dela, hitzak esaten duen bezala, argiarekin jolasten duzuelako, soinua azkenean ez? Bai, efektuera guztietako efektuak, argia zaindua dago, badaude momentu batzuk musikalki, igual jendea tortzen dena, adibidez igandean egin genuen bertzen saio orokor bat, eta etorri ziren pixkat japaintzaileak, ez, ikustera, baino hau, eta badaude momentu nahiko hunkigarriak, ez, brometan erraten genuen badagoela momentu bat, igual geldituko dugu, salduko ditugu Kleenexak, eta hoi ez, orduan, karo, momentu horietan ere lagunduko du argia, badaude efektu batzuk, lehena, hasten aipatu dut, sekretuan eutzi dut, indikak egiten duela paper bat, momentu hori magikoa da, ikusiko duten nork kantatzen, berak nori jartzen dion abotsa, eta hor ere badaude, beraz alde horretatik, zaindua dago, nahi genuen eskaini, zergatik nahi genuelako, zergatik ez. Hor badago puntu bat ere, toki guztietan egiten dira gauzak, baina bagenuen erronka baino zentzu honean, hau sortzea herritik, bai? Ez dugu inolako problemarik, behar badugu laguntzak, eskatzen dena, gero aipatu dut Maria Agirre, edo baina iruditzen zaigun garrantzitsua pixkat konplejoak kentzea eta guk ere hau montatzen aldugu erori gabe arrokerian, ez da hori ez? Gauza bat, produktu bat zaindua, etxetik egina eta hori ez? Orduan eman genion hasieratik garrantzia handia, guk deitzen genuen pixkat prensado esierretan eta hor, envoltorio hori ez, ontziki hori, inguratzen dena, ez dut pentsatzea nahi, lehenengo gauza zaindua dagoena da musika, logikoa denez ez, baina horretaz gain ere, gainontzeko guztiaren nahi izan dugu, ez, holako produktu txukun bat eskaini. Niri lehen kontatu idazu, azkenengo egun hauetan, zuk imaginatzen duzula, eszenatokiko zuzendaria zaren ez? Bai. Erran behar dut hor, gelditzen da nahiko ponpoixo, baina lanak banatzerakoan, ez, nago aipatu dut, badago Bezbatzako bi zuzendari, orkesta zuzendari, eta niri tokatzen zait bertze lan hori, ez. Galditzen zen nidan, ez, urduri gauden, puntile bat, da kontrarran bat, ezagin nola erran. Ez gaude bereziki urduri, baina adibidez, igande honetan, goizeko lauetan, iratzarren nintzen, joetari nintzen, orkesta mugitzen pixka bat tokiz, eta argiarekin ez dakiz ere, ez. Baina ez sensazio bat, agobio, angustia, ez, momentuz, gauzak... Honetan zaudelako. Ez, eta gauza daude nahiko lotuak, ez. Hastion komentatu dute egingo dugun ensaioroko roi, ora gertuko dira gauzak, eta hemen pentsatu genuen neskau hemen dagoela, baina ez da harria llegatzen, mugitu behar, izango dira gauzak eta izango dira tensioak eta bar, eta ni gainera normalki ezagutzen nautenek, nahiko terremotoa naiz ez, baina momentuz, hasten komentatuan ez, taldeak nola funtzionatzen duen, gero dagoen jendea denak borontatez, baina batzutan ematen du borontatez egiten duzunean zeo zer, igual konpromisoa txikiagoa dela edo ez, eta ez, jendea dago, eunekoen bai. Aurrak, ganden, azkena uste duzela, Maria Agirreken lantzen eta bar, beraiekola, euneko eunean, baina ikusten zenuen, atxaldeko 8etan, aurrur batzuia, hau zabalga nekatua daude ez, baina bai, bere familiak erran behar dut, gurasona ere txapo, gero, erran nahi dut, ume batzuk izatean saio goizeko 10:00 ezakiz zer, suposatzen du,
hoien guztien aita amak, edo familiakoek, eraman behar izatea, bueltan etortzea, arroparekin, aberria daukazuen hau eta bar, erran nahi dut, garbi dago, olako gauzak, denak dira edo gara garrantzitsuak ez, edo beharrezkoak. Baina gurasoena bereziki aipatu nahiko nuke, hoi ez, hor daudelako... babesa jaso. Beti berean, bai. Eta batzutan, ama batek garatzen, eske neumea ezakizen baden bora, rugbin entrenatu gabe ezakizer, baina umea ere gustora dago, ez? Hordan da pixkat, gauza hauek eskatzen duten nola baiteko sakrifizioa, ez? Saiatzen gara beti eramaten alik eta aurri txikienak beranduago deitzen saiora tokatzen zaiela, ezakitzer, baina badago sakrifizio bat, baina nik uste dut saria, ez? Nik hitz egiten nuen Maria Agirrekin, aktorekin, Maria, eta aurra hauei, honek utziko die bere bizitzan nola baiteko oso bat edo, eta dudik gabe, ez? Erran egut, gauza ere ikusteko dituzte bideoak edo lehenago aipatzen nuena ere, ez? Gizarte mailan gauza hauek potenteak dira. Bai, azkenean ikusten dutez, zenolako elkarlana sortu daiteke. Bai, eta audituak konpartitzen, eta disiplinak zentzu honean, eta hor badaude, balore pilo bat lantzen dutena, ez? Eta gero, berai dauden kantadísimos, bere arropekin, gero egunean makillatuko ditugu, hau, bestea, bai? Eta bai, egin dute lan bat, baina, dena ongi joaten bada, hartuko dute saria egunean, ez? Bai. Esperientzia polit bat. Nik uste baietz, ezakit. Eta, ere, babesa lortu duzu edo kolaboratzaileak izan dituzu, ez? Bai, kanpotik, lako montajeak egendeak imaginatuko duen moduan, badauka aurrekontu desente bat. Egiarran, nik hemengo Iruñeko ezagunei eta bar, kontatzen dizuna zein den aurrekontua, galdera bakarrik. Zergatik, gauza pilo bat gehienak egiten direlako borontatez, ez? Baina hala ere, 2 eguneko aurrekontu dira 9.000 euro inguru. Erra nahi dut, teknikok, gasto handiena da teknika, ez? Argi soinua eta bar. Ordan horretarako, alde batetik suertez, baina hori ikusi dugu, ja pasatu denean, ez? Sarreren salmenta primeran joan da, ez? Gero eskatu dugu diru laguntza bat Nafarroko gobernua, badauka deialdi bat, arten -50 ditzen da olako ikuskizunak montatzeko, baino profesionalak ez direnak. Hau da, baukate bertze deialdi bat profesionalen dako, eta horre lehiatu dugu, atzoak ituzen epea, horriak ingo dugu ematen diguten edo, eta gero izan dugu, eta aprobetsatu dut eskertzeko, badaude bertako, bertan merkatari elkartea, luraretoa, bazandarren eta bar, gehi bertze batzuk, eta gero komunikabidekin, batzukin, lortu dugu gauza bat, ongi funtzionatzen dela, elkarren arteko patrozina, ez dakit erran dut. Adibidez, xaloa dago gure babesen artean, baina promozionatzen du ikuskizuna, ez? Ordan hori lortu dugu txipitxapa, xorroxin, xaloa eta diario notiziasekin, eta horrek ere dudarik gabe eragin du, baina desiente, ez? Promoak hasi direnean nabaritu izan da, ez? Izan da puntillo bat, hasi ginen beldurtzen, eta batez ere igandekoa, egun terdian saldua zen berriro erdia baina. Eta gaur egun, oraindik gaur etorria aintzinean deitu dut, gelditzen dira 21 sarrera. 10 bat aurrena, 10 bat igandeako, ez? Eta, gaude aste arte da. Beraz, baina bai, alde hortatik ere, erran nahi laguntza ez dela beti ekonomikoa. Erran nahi dut, espazio bat telebistan da laguntza ekonomikoa, ez? Baina erran nahi dut, hortan ere, badaudela esparru batzuk lan egiteko, eskatu gabe dirua. Bertani ez diogu eskatu dirua, baina eskatu diogu materiala, moketa batzuk edo bazandarren bere materiala, edo lur, plataforma batzuk, ez? Erran nahi dut, badaudela moduak, zuk ez duzu jartzen diru kopuru bat mai gaina, baina ematen zu zuen kasuan zerbitzu bat, publizitate zerbitzu bat, edo infrastruktura, edo delakoa. Gero erran behar dut ere, bastan gudala hor dagoela, infrastruktura, eszenario eta bar, eta sekulako jarrera ona ere. Eta, azkenean olako gauzak, ez bada tiratzen talonetik, txeketik, ateratzen adira horrela, ez? Baina, edozein kasutan ere, bai, aurrekontua potente da, igandean berriz egiteko erabakia ezen errexea izan. Eta, karo, orain ikusi dugu baietz, bai? Baina momentu batean, ez igual saldu dira lehenbizko bortzegunak, eta bakarrik gehandean gero daude un pertsona. Ez genekien, ez? Eta, karo, gastuak handitzen dira, baina gero diru sarrerak ez proportzio berdinak. Errealitateak erran digu ez justo kontrakoa. Igendia egitea ekonomikoki izan da
izan da onuragarria, ez? Jo, zuentzat ere sentsazio ona, ez? Azkenean Bai, baina bertigo pixkat ere, ez? Erran nahi dut, zuk azkenean olako gauzekin sortzen dituzu espektatiba batzuk. Bueno, bakoitza gara bat, eta seguru izango dela jendea zaiona gustatuko, kritikatuko duena, hau beti. Baina bai egia dela sortu ditugula espektatiba batzuk, eta berriz errepikatzen dut promo horrekin. Gu, modestia guzekin erango dut, ziur gaude, ziur bete behar ditugula. Eran nahi dut, badukagu informazioa ez, jendea torri dena kanpotik eta, ensaio batzutan, nik ikusi dut jendean, negarrez, Eta edozein, ez dut aipatu bizinik, pertsona bat proiektuaren gainean zegoena, eta torri esan, baina hau ze polita da, eta zakiz ere ez. Orduan, berriz erraten dut garrantzitsua da. Eta, bueno, esagutzen gaituzu, gauden denak hor modestia guztiekin, baina ziur gaude, are gehiago uste dugu, jende haunitz harrituko dela, pixkat kontzeptu hori ez, pasatzea, bezbatza, kontzertua, zerbait serio, ez, ikuskizun bat ez. Zu igual asterean ingo elkarrizetara, pues begira, gure espektatibak sobera altuak egon ziren, eta ez hain bertzelako izan ez. Bueno, hoi kritikak noski haitzeko falta zena, prest gaudela, ez dago besterik. Bueno, orain pizten ari dira ere, baina kontatzen ari duzunarekin oso itxura ona dauka. Baina azkenean, hor dituzue erreakzio horiek, hor daude. Bai, eta entsaioetan. Gero badago fenomeno kurioso bat, gurasoak etortzen dira, umeak ez diete kontatzen deus ere. Daude, bai, eske ez dite zer erraten, ezakiz ere ez. Baina, bueno, adibidez horreko honea etorren zen ensaio eta ikusi zuten zerbait ere. Ez dut aipatu badago koreografia ere, eta begira. Atzen dut, Mirentxo alemanek egin ditu zenbait, bizpairu koreografia daudela. Eta, gara, 34 dantza eszenario bainan musika zuzenen, nik uste dut konbentzitua gaude baietz, ez? Bai, azkenean elementu asko dira. Bai. Eta gero gunean, foko batek faiako, eta gauza horiek, baina bai, azkenean batzutan autoexigitzen dugu gure buruari sobera, ez? Eta eran nahi dut, eolakoetan garbi dago, azkeneko hitza izango dute ikuslek, eta beraiek izango dira, errango digutena, asmatu dugun edo ez. Bueno, momentuz, 20 sarrera horra dut? 20 bat, olako zerbait ere, bai. Eta nola eskuratu daitezke? Bai, sarrerak egon dira eta daude salgai Elizondoko Arkupe eta Malkorra gozotegietan. Erran behar dut ere, hoiei eskertu behar digula, zegin dute lana, zakara, azkenean, ailegatu da momentuan, jendeak deitzen zuen telefonoz eta reserbatu, eta beraiek hartu dute enkarguak, reserbak, bukatzen zitaizkien aizu, bukatu direla ekartzen aduzu gehiago, dute bietan, kriston lana. Erran behar dut ere, biek baditutzela loturak, batak Arkupek zuzendariekin, eta Malkorra gure protagonista batekin, oso horreman ona dute beren artean, eta orduan alde hortatik ere, hemen azkenean dena eskertu behar da, eta gauza horiek ere egin behar dira, sarrerak, nonbait ere badaude gauzak, erran nahi dut batzutan gelditzen gara fokoak ezakiz zer, baina badaude gauza, 1000 gauza txiki, seguro, barkamen askatzen duzu zenean, atzentzen nahi naizela jende pilo bat, baina gauza txiki horiek guztiak beharrezkoak dira ere, dira, ematen dut ondakeria, ez, egin behar baduzu ikuskizun bat, sarrerak saldu behar dituzu nonbait ere, ez? Bai. Orduan, erran nahi dut alde hortatik ere erantzuna zoragarria. Ze ongi. Bai. Nik uste dut ilusioa nabaritzen zaigula. Ez dut aipatu, pixka bat hasieran, berriz azpimarratu Josu Elberdinen jarrera hasieratik, zeta egin aldatu ditugu gauzak bere hasierako historioan, pertsonai batzuk, errango dut, aita senare emazte direna, orain da matxiama eta bar, dena ongi, bere gidoian ez agertzen ze epokakoa den noiz dagoen girotua. Guk eraman dugu aurreko mendeko 20garren, 30garren olako kutsu bat eman diogu, zer itzaztu jozu? Primera, egin berzo primera. Atzo egin zioten berai elkarrizketa bat Euskadi Irratian, eta galdetu zaten, berak ere bazuela konfiantzaz eta lan egin du gurekin, Maki eta Kristinakin eta gurekin iazko taller horietan, eta konfiantza osoa. Bera ere bada oso saltzaile ona, baina nik uste dut badagoela, egia dela, ez? Eta, froga da partiturana ustearena doainik, hori da froga bat bera sinesten duela. Pena duz eta bera ibiltzen da
toki batetik bertzera, eta astigurotan dago Kanari irletan ikastaro bat ematen bera. Bai? Eta ze pena ezin du arazoekin egon, eta baina, bueno, eta berari noski eskertu, karo, izatea gibelean kompositorearen babesa, horrek ere ematen dizu indarra eta segurtasun hori da. Baina bakarrik gelditzen dena da disfrutatzea. Bai, aldugun, bai, nik uste baietz, bai, dagoen giroagatik eta bar, tensio momentuak izango dira. Azkenean mugitzen bertze jendea sortzen zuelako, bai, hor badugu ere laguntzaile batzuk, adibidez, ume txikienak dira 30, eta 3 ezagunek egin behar dute zaintzaile lana. Zaintzaile erran nahi dut, ja ikuskizun hasien bitartean, beraiekin, eta berdin ez, gauza horiek, zuk ezin duzu eduki Orban Balinetan 30 haur 5-6 urtekoak bakarrik ez, hortan ere, bai, jarrera ezin hobea, hartu ditugu profesionalak, irakaskuntzan aritzen direna txikiekin eta bar, zaintzailea, eta hoxe, hemendik, baina, bueno, tensioa, bai, sortuko da, baina gain dituko dugu, segur. Bai, lan handia eta oso zainduta, kontatu duzun guztiagatik. Baloratuko dute ikusleak gero, baina bai, gure aldetik garbi eduki ezala jendeak, jarri dugula aldugun guzti eta pixka gehiago. Mila esker, Jesus. Zuei. Eta dena ongi joatea. A ber, venga, mila esker. Hurrengo arte. Venga, gero arte.